Jainkoak egun ondeizula dizkide. Kristaua baketsu. Urtean zeharreko 20. igande hontan, Jesusen hitz harrigarriak entzuten ari gara evangelioan. Lurrean sua jartzera etorri naiz. Ta nahiago nuke dagoeneko sua piztua balego. Munduari bakea ekartzera etorria naizela uste alduzue? Bakea ez. Banaketa baizik. Badugu gizakiok erlijioa lasaigarritzat hartzeko arriskua. Arauak bete, errituak egin, laguntza eskatu, eta egin dezala jainkoak hortik aurrerakoa. Azpikoz gora jarri zuen Jesusek ikuspegi hori. Jainkoa gure aldetik nahi eta espero duen gurtza kultua, ez da gorapenda zeremonia ederretan gelditzea. Baizik eta gizaseme eta emakume bakoitza, bere nortasun eta izate betera bideratzeko eginalak egitea. Oztopoak eta mugak ugari izanik ere. Helburu horretara iristeko egin ezinik gelditutakoa jainkoak osatuko du bakoitzarengan. Helburu hori lortzeko ordea jarrera arretatsua izan behar da. Eta alegin handia egin. Bestela nagikerian zurrundua, gogortua gelditzea izango litzateke. Helburua erdietsi gabe. Edota okerrago, helburu horretatik urrutiratuko gintuzketen jokabideak hartzea izango litzateke. Jokaera zuzena eraman ordez, grina txarren menpe erortzea. Pertsona aintzakotzat hartu ordez, interes maltzurren mende jartzea. Pertsonen artean senide harremanak izan ordez, harreman horiek gaiztotzea, batzuk besteen etsai bihurtzeraino. Munduko ondasunak denen onerako izan ordez, gutxi batzuen onurarako erabiltzea, gainerako guztiak miserian bizitzera behartuz. Ez da hori jainkoaren asmoa, proiektua. Halako jarreren eta jokaeren aurrean Jesusen barrena sutan jartzen zen. Egoera hori erabat aldatu beharra ikusten zuen, eta hortako lurrean sua jartzera etorria zela zioen. Eta egiaz, sutan jartzen ari zen dena Jesus, bere irakatsiekin eta jokaerarekin. Askoren lasaikeria eta utzikeria inarrosi dardarazi zuen. Jesusen irakatsiek eta jokaerak ez zituen pakian uzten. Handikien harrokeria ez zuen pakian uzten. Lege betetzaile zirelakoan jainkoa beren zerbitzura jarri nahi zutenak ez zituen pakean uzten. Haundi usteak astintzen zituen, bidegabekeriak salatzen, itxurakeriak aurpegiratzen, eta horrek jakina jauntxoen ustezko pakea desegin zuen eta zatiketa ekarri. Jesusekin bat zetozenen eta Jesus arbuiatzen, mespertsatzen zutenen artean. Bere haragian nozitu zituen Jesusek astinaldi horren ondorioak hiltzera kondenatu baizuten. Baina hain zuzen, heriotza lazgarriaren aurrean atzera egin ordez, kemenez onartu zuelako, nagusitu zen jainkoaren proiektua. Jesus, jainkoa nahi bezalako gizaki berria, bere helburura iristea, izate betera iristea. Jesusekin bat eginik bizi nahi duen kristauak jarrera bera izan behar du. Jesusen antzeko gizaseme naiz emakume izatea du amets. Helburu horixe aukeratu baitzuen bataiatzean. Horren kontrako jarrerei eta jokaerei uko eginez. Badaki kristauak Jesusen antzeko izanez iritsiko dela, jainkoa jarri dion helburura, helduerara. Eta horretako espirituaren kemenak lagundurik, eginalak egin behar ditu, bere inguruan ikusten duen pentsaera, jarrera eta jokaera askotara ez makurtzen. Eta oro bat, bere inguruan begiztatzen dituen okerrak eta bidegabekeriak salatzen alduen einean. Jesusen antzeko jokaera horrek, egia da, zailtasunak eta atsekabeak ekarriko dizkio. Ingurukoek ikusiko baitute, ez dela makurtzen denek duten pentsaera eta jokaeretara. Jesusenak bezala, kristauaren jokaera horrek astindu egingo du eta zalantzan jarriko askok
ontzat emandako jokabidea. Eta ondorioz, bakea ez, baizik banaketa ekarriko du kristauak, eta lurra sutan jarriko. Halako kristaua ez dute baketsu ikusiko, bihurri eta bazter nahasle baizik. Apostoluek maiz esaten zieten kristauei eusteko sendo beren inguruko mentalitateari amore eman gabe. Ez egokitu mundu honen iritzietara. Guk ez dugu munduko espiritu hartu, jainkoarengandik datorrena baizik. Jarrera horrek helburutzat ez du liskarrak piztea. Jesusek beste inork ezin eman duen bakea, jainkoaren eta elkarren adiskide izanez bizi daiteken bakea gozatzea baizik. Nerekin elkarturik, dio Jesusek, bakea izan dezazuen esan dizuet hau. Munduan larrialdirik izango duzue, baina izan kemen nik garaitua dut mundua. Bai, pakea eskaintzen digu Jesusek, baina zein pake? Ez lasaikeriak edota erosokeria dakarren pake ustela. Ez lagunurkoaren nahigabeaz eta beharraz ez kezkatzeak dakarren pake itxua. Ez zapalketa salatu gabe usteak dakarren bake gaizkidea konplizea. Baizik jainkoaren nahia betetzeak. Zuzentasunak eta erantzukizunak dakarren bake zail, baina egiazkoa. Halako bakea eskaintzen digu Jesusek. Eskerrik asko zure arretagatik, izan igande eta aste ona.